Gabon eta mil esker hainitz hemen egoteagatik. Aski lotxatia gara publikoan mintzatzeko, beraz testuak ekarri ditugu. Espero dugu gaia ere aski ongi ezagutzen duzuela, hola nolazbait errango dugunak zerbait osatuko duela, baina seguruenez ere lurraren altxamenduak Hego Euskal Herrian eta badu oi hartzun zerbait edo badira eskaera asko Hego Euskal Herritik ere lurraren altxamenduak aurkezteko. Gu egia erran ostian ibiltzen gara gehiago Ipar Euskal Herri mailan eta lurraren altxamenduarekin dugun lotura da lekuko komite gisa joaten gara noizbenka beraien koordinazioetara eta noski antolatzen dituzten mobilizazioetara, ez? Beraz, saiatuko gara gaurkoa bi partetan egiten edo nire aldetik lurraren altxamenduak aurkeztuko dut eta Gilenek ostia sarea beraz Ipar Euskal Herrian mugitzen dena. Aski labur izango gara, ze azkenean bi gara, baina 30 baino gehiago gara ere, beraz gero zuei hitza ere bai, ez? Argazkiak egarri ditugu ere, horrek ez duen aspergarri egiten agian itzali bat, eta bideo pare bat ere bai teknikoki ibiltzen baldin bada botako ditugu ere. Beraz, lurraren altxamendua kolektiboa sortu zen 2021an. Eta nun eta Notre Dame de Landeko zadean. Entzuna duzu, barbada borroka hori, Nantes ondoan 40 urtez nazioarteko aireportu baten eraikitzaren kontra izandako borroka bat izan da. Eta mobilizazio horrek garaipen bat ekarri zuen 2018an aireportua proiektua bertan bera utzi zutelako, ez? Orduan ikasgai horretatik ekologia politikoari atsberria emateko xedearekin sortu zen lurraren altxamenduaren ideia. Notre Dame de Landeko zadean argi gerditu zen azpiegitura proiektu kapitalista bat gelditzea posible zela, eta zerri esker, lurraren altxamenduen analisiaren berak diotenen arabera da, taktiken anistasuna eta borroken bateratzeari esker. Beraz, elkarlan handi batek lortu zuen denen artean horren geldiaraztea, ez? Beraz, argazki pare batzuk Notre Dame de Landeko zadi buruz, mobilizazio asko egon dira han. Hemen ikusten da nolazbait nekazari eta okupazio mugimenduaren arteko eguneroko elkarlan bat, ez? Hau barrikada bat da, poliziak zade kanporatzea saiatu zuenean, aste batez mobilizazioak izan ziren, eta beraz, hainbat errepide moztu ziren gauez eta egunez poliziaren sarrera galarazteko. Hormuz partida bat ari da jokatzen. Zaden 40 urtez eta 10 urtez egon den okupazioan sormen hainitz izan da, jende hainitz etorri da alde guztietatik, eta beraz izan eraikuntzan, gauza artistikoetan ere, halako tramankuluak montatu izan dituzte manifetara joateko. Eta gero noski okupazioak 10 urtez iraundu, beraz jendeak etxeak eraiki ditu. Lastoz, Bustinez, Egurrez, eta gaur egun gutxi gora bera 60-80 bat gune daude oraindik hor bizi direnak, eta gehienak auto eraikuntzan, ez? Beraz, halako etxola motak ikusi daitezke. Lurraren altxamenduen eta aireportuaren kontrako borroka hori kokatzen da testu inguru orokorragoan, ez? Eta da, Frantziako estatuan erregularki pizten diren errebolten altzoan edo, ez? Azken urte hauetan entzun duzue jaka horiak, pentsioen erreformaren kontrako grebak, hilketa arrazisten kontrako matxinadak, laborarien protestak eta besteen bat, ez? Beraz, hau da 2019an jaka horien mugimendua izan zelarik mobilizazioa iniz ere bai, eta horre autopista baten blokatzen ari dira. Eta hau Parisen askotan daude manifestaldietan beti poliziak bortizki kargatzen du, eta hortik datorren argazki bat.
Lurraren altxamenduak eginda ezaguna bereziki ekintzei esker. Eta baita ere berarekin dakarren antolaketa ereduari esker. Duela gutxi atera dute liburu bat frantsesez, euskaraz itzuli daiteke lehen inarrosaldiak bezala, lehen taupadak. Eta pasarte batzuk irakurriko dizkizuet labur, ongi kokatzen baituzte beraien nondik norakoa. Pausa bat. Lurraren altxamenduekin, lurra eta babestea helburu duen indar bat eraikitzeko hautua egin dugu. Guztia okertzen ari delarik, lorpen sozialetatik eta gure bizi ingurunetatik hasiz. Elkarrekin antolatu beharra nagusitzen da. Etorkizuna prekarioagoa da bakarrik gelditzeko. Indar desberdinak batzen dira jarrera bat hartzeko, lurraldeen arteko borrokak indartzeko. Zuzeneko ekintza masiboak onartuz. Gure arteko loturak landuz eta berreraikiz. Hauek dira gure oinarriak. Hau da lurraren altxamenduen logotipoa. Ez dakite hemen erabiltzen den nazioarteko logotipo bat da, normalean da lurrean sartzen den metalezko palanka bat eta ekaitza erortzen denean ez dakite horrek etxeetan babesten du, ez? Bai? Toma de tierra edo olako zerbait. Haiek logotipo hori hartu dute. Lurraren altxamenduen sorrerak bazituen 3 adar, alde batetik larrialdi klimatikoaren inguruan mugitzen diren taldeak, beraz horretzen duzuen nazioarte mailan Youth for Climate, Extinction Rebellion, ikasleak, 2016-20 horretan izan ziren manifestaldi eta greba asko mundu osoan zehar, laborariak eta gero mugimendu autonomoetatik etortzen den jendeak. Beraz, 3 adar horiek erabaki zuten elkarrekin proiektu bat egitea, eta hori zen sorrera. Beti liburua irakurriz, kritika bat egiten dute ere, datozen esparruetatik zer bizi izan duten eta zer ahultasun duten, ez? Adibidez, klima aldaketaren aldeko mugimendua zerraten dutena, masa ekintza aldarrikatzaileek edo ikusgarriek ez dute aldaketarik eragiten eta gobernatzaileegan jarrera paternalistak sortzen dituzte. Hiri handietan antolatzen dira manifestaldiak, bortizkeria ez da funtsezko printzipiotzat hartuz, urgentziari erantzuteko guzti hori ez da aski, erradikalitatea eta jokozelai zabalagoak beharrezkoak dira. Nekazariei buruz, janari kopuru handia ekoizten dugu eta aldi berean lantzen ditugun lurrak zaintzen ditugu. Ez dugu suizidio ekonomikoaren eta pestiziden suizidioaren artean itotzea onartzen, denek jan nahi lituzkeen haragia, fruituak, barazkiak eta zerealak ekoizten ditugu, ahatik, etxaldeak, industriaren jauntxoak nagusitzen diren laborantzaren esku dira oraindik. Eta autonomoi buruz, askotan matxinada sakabanatzen da, barreiatzen den gatazka baten baitan, tarteka barne bereizketak eta desertzioek herriarengandik urrun gelditzen den kontrakultura urratzaile batera mugatzen dituzte, amets eta purismo asko dago, eta pragmatismoa zein irikidura eskas dira. Metafora bat erabiltzen da Frantziako mugimendu sozialetan eta lurraren altxamenduetan ere, eta da izan ura, edo ura izan. Ez du Valentziakoarekin zer ikusirik, Bruce Lee aktorearen esaldi bat zen hori, eta erabilia izan zen Hong Kongeko manifestaldietan. Horran zer da ura izatea, da kontestu zehatz bakoitzaren aitzinean ekinbolde egokia aurkitzea. Batzutan urtanta, bestetan izotz, hodei, eurite, itxaso, laku, hori dena masa ekintza zuzenaren aldeko mugimenduetan erabiliz. Gogor eta zuzen jo, milaka herritarrekin eta denen agerian. Gero ere finkatu dituzte 3 ekimen ardatz, bata da blokeoa,
Beraz hori da, industrialde gune batean sartu edo obra bat geldiarazi eta epe luze edo motzean aktibitatea bera trabatu. Bestea da armagabetzea. Tradizionalki sabotaia ditzen diogu, baina armagabetzea erabili dute errateko bizitza suntsitzen duten azpiegiturak suntsitu behar ditugu eta armagabetu behar ditugu. Eta beste bat gehiago doakio okupazioari, ezeguneak, oianak, pentzeak edo arriskuak diren laborantzarurrak okupatzea. Lur horiek laborantzako gune, bizitoki, jolastoki, ekoizpen gune, antolaketa gune, etxe bizitza edo baserriak izan daitezke. Ongi guaz, bai, ados. Beraz, mugimendu horren muinean bada izaera desberdineko jendeak biltzeko eta nahasteko gogo hori. Gazteak, adinekoak, laborariak, langileak, tokikoak, kanpokoak, hor berriz ere liburua irakurtzen ari naiz. Antolaketa baten poza eta indarra, ahalbidetzen dituen topaketa desberdinen eta normalean banatzen gaituzten esiak desagertarazteko duen gaitasunaren araberakoa da. Etxipena areagotzen duten erantzunik gabeko aldarrikapenezko desfileekin ez bezala, manifestazio baten ondoren eraginkorra izan dela sentitu nahi dugu. Lur baten babestea edo azpiegitura toksiko bat trabatzea lortzen dugula ikustea. Gure blokeoek, okupazioek eta armagabetzeek materialaren gain duten eraginaz gain, elkarrekin lan egiteko dugun gaitasuna indartzeko saiakerak dira. Jendea lurren altxamenduak antolatu manifestaldietara heldu denean, eta hortik itzultzen delarik, dudarik gabe gure balore berdinak partekatzen ditu. Gure lurraldeetan denen arteko ekintzaren bidez, lotura bat atzematen dugulako hain zuzen ere. Segitzen dut irakurketan. Tokiko eta bertako kolektiboak gara. Gure bizilekuak, auzoak, herriak, oian eta mendiak suntsitzeko arriskuan ezartzen dituzten obrak geldiarazteko, gorputzez eta harimaz defendatzeko. Maite ditugun lurraldeen bermatzeko, ezagutza, ofizio eta jakintza multzo bat biltzen dugu. Praktika eta kultura politiko horietatik, guztietatik, indar bateratu bat sortu da. Etengabe hazten joan da, mugimenduan sartu kide berriak etorri ahala. Erronkak, seriostasunaz eta hartzen diren arrisku legal eta juridikoetaz gain, gure ekintzak festarako uneak bihurtu daitezen nahi dugu. Mugimenduak antolatzen duen ekintza batek lurralde bati lotu borroka batean hasten da, eta urrats bat haratago emateko beharrari erantzuten dio. Topaketa batetik abiatzen da beti, historia batetik. Ekologiarekin batera, klase borroka, feminismoa eta deskolonizazioa ere bai lantzen ditu lurraren altxamenduak. Eta, liburu alde batera utziko dugu, baditu 300 eta piku orrialde. Agian euskaratua izango da, datorren urterako edo. Eta irakurtzea interesantea da, hizkera aldetik badu freskotasun bat, ez da alako zerbait monolitikoa, ez da zorruna, aske autokritikoa da, eta beti praktika bati lotzen zaio, liburu hori. Orain lurraren altxamenduak sartua dira 8. sasoian. Beraz, sasoika egiten dituzte beraien ekimen kanpainak. Zer da sasoi bat, da datozen 6 hilabeteetako programatzen den ekimen programazio hori, ez? Eta beraz, 2 sasoien artean beti bada koordinazio orokor bat, tokiko taldeak etortzen dira, eta erraten dute, adibidez guk HT-ren kontra badugu komite lokal bat, indartu nahiko genuke mobilizazioa, guk ez dakitzaren alde, guzti hori elkarrekin ikusten dute, eta erabakitzen dute, esfortzuak jartzea, Frantzia mailan beti mobilizazioak egiteko. Sortu zirelarik 2021 batean esaten zuten behar zela ekologia lurreratu, beraz lurrera ekarri berriz. Eta hori hildo politikotzat hartu dute.
ekologia lurreratzearekin planeta salbatu nahi izateari uko egitea da. Superheroien ambizio hori handiegia da guretzat. Lurrak ez gaitu behar, erraten dute ere bai. Bueno, laster datoz arrazki gehiago. Beraz, kronologikoki atzera jotzen badugu, 2021 batean hasi ziren lehen ekintza batzuk, eta gero eta sonatuakoak izan ziren, hala nola, porlana ekoizten duten lantegi batzuen okupazioarekin. Gero izan ziren okupazio batzuk ere bai Monsanto multinazionalaren egoitzan, agrokimikan dabilena, hori Lyonen eta Parisen. Eta ikusgarri izan zen ekintza bat, aski fuertea izan zen Marseillan, Lafarge izena duen zementera baten kontra, eta hor desarme bat egin zuten, beraz 100 bat pertsona sartu ziren bertara, eta 4 orduz 4.000 euroko kalteak eragin zituzten. Hortxe lehen sasoien argazki batzuk. Hau da beraz, sonatua egin zen ekintza hori, eta hortik etorriko ziren ja lehen sarekadak eta errepresioa. 2022an ur erreserba handien kontrako mobilizazioek hartu zuten gaina, milaka lagun, beste hainbat eragilerekin, tokikoak baita ere laborari sindikatuekin, eta lortu zuten 100 bat eragileren artean mobilizazioak antolatzea. Zentozulineko gertakariak izan ziren hor, agian entzun dituzue, 2022an gertatu zen, zauritu asko egon ziren, eta hortik ja beste fase bat hartu zuen borrokak. Hor badaude argazki sorta bat ere bai. Hau aurretik dator, ur erreserba handien kontrako borrokak baditu urte asko, badakizu ez diren, ez da, ur erreserba hauek? Bai. Azaltzen dut? Ados. Hau normalean egina da monokulturak urreztatzeko. Beraz, Frantziakoan baita eskualdetan badira, adibidez artoa, eta beste zereal batzuk esportaziora doanak, beraz ez dira guretzat elikagai izaten, eta laborari gutxien artean gehien bat, hori, traktorea handiak dituztenak eta sekulako lursail handiak, ur erreserba hauek egiten dituzte, idorteak daudenean, euririk ez denean, hortik ura ateratzeko, ez da? Horran, honek noski, inguruko ibaiak eta surgatzen ditu, baita ere zola frenatikoa, bai? Mila esker. Eta beraz horren inguruan bada mobilizazio azkar bat ere azken urte hauetan ur erreserba hauen aldeko laborariak daude eskuineko sindikatu batean, FNSO ezena duena, eta dira nolazbait diru gehien duten laborariak. Hala, bihitzez saiatu nahi hori esplikatzen. Beraz, aurretik mobilizazio batzuk egon ziren, adibidez hemen egiten dutena da, inguruan dagoen plastikozko lona beltz guzi hori, kuterrekin mozten dute. Hau ja da, Zentosolinen egon zen manifestazio famatu hori. Beraz hemen deialdia izan zen urtegi obrara alen eta gehien hurbiltzea. Bazen 30.000 pertsona eta 4.000 polizik inguratu zuten lur soil bat. Ez egoen ezer, bakarrik barrera batzuk lekua defendatzeko. Bezperan zuten erran mobilizazioan une egongo zen eta Telegram eta beste sareen bidez erran zuten leku honetara goaz eta ekintza egingo dugu. Beraz, gau batez kanpamendu bat montatu zen, hemen ikusten dira ere nekazarien traktoreak kanpamendua babesten. Daukaten
gauza ederra da, badutela infrastruktura montatzeko sekulako almena. Hau da, logistika bat ekarri dezakete gauetik egunera, 10, 30 pertsona aterbetzeko, izan karpa, izan kantina, animazio musikalak, zaintzaren inguruko taldeak, beraz, alde horretatik, hori Notre Dame de Landeko zaretik datorren praktika bada. Eta kanpamenduetak daudelarik, oso lanak egiten dira ere bai, beraz, hau montatu zen urtegiaren ondoan, eta esan zuten hemen hasiko gara lekua okupatzen, eta nolazbait hemendik zelatatuko dugu, obrak hasten baldin badira. Istilularriak izan ziren egun horretan, eta poliziak atera zizkigun alako kuat batzuk, soroetan harin ibiltzeko. Hiru orduz, 5.000 bat granada bota zituen jendarmeriak. Beraz, gas granadak, baina baita ere granada lehergarriak. Eta horiek egiten dutena da, plastikoa botatzen dute, eta ondoan erortzen bazaizu, zauriak eragiten dizkizu gorputz osoan. Pertsona bat koman egon zen, 2 hilabetez, halako bat buruan jaso zuelako. Eta zaintza zari gareno, manifestaldietan beti bada mediku talde bat, hor suriz ikusten dira, jendea larrialdi egoera baten dagoenean edo zauriturik, beti badago talde bat, pertsonak arriskuz kanpo eramateko eta lehen zaintzak egiteko. Gero beste hainbat mobilizazio egon dira, Lyon eta Torino arteko HT proiektuaren kontra, berrikitan duela 3 aste Bordale ondoan ere egon zen beste mobilizazio bat, Euskal Herrira etorri beharko luken HTaren proiektuaren kontra. Frantsesa ulertzen duzu? Mendia altxatzen da, hori da itzulpena. Eta beti ere erakunde eta jende desberdin arteko elkar lan hori, laborariak, militanteak, ekologistak, sindikalistak, naturzaleak, pazifistak, abokatuak, autonomoak, guzti horiek bateratzeko gogo horrek, Badute ere bai nolazbait tipografia edo maketazio aski berezi bat lurraren altxamenduek. Beti ateratzen izkigute alako abere batzuk, esarmatzeko teilu, kuter edo beste zerbaitekin pintzak eta guztiak. Agian entzun duzu ere bai Tolosa eta Kast artean eraikin nahi duten autobidea, A69 autobidea. Hor ere borroka gogor bat ari da gertatzen, eta erabaki izan zen autopista eraiki behar den trazatu osoan okupazioan egitea. Beraz, jende arboletara igo zen, batzuek pasatzen dituzten 2 hilabete arboletan igota, jendarmeria zinguraturik, eta jendarmeek ez zieten jendeari janaria edo ura ekartzen uzten. Beraz, hor borroka asko egon ziren. Eta, noski arbolen defenditzeko egiten dute hori. Gaur egun zat guzti hauek bota dituzte poliziek. Beste okupazio mota bat, beti ere Tolosa Kast autobidearen inguruan. Hau ere lurraren altxamenduen beste ekimen bat izan zen, iaz, Alpesetan 3.200 metro goratasunean teleferiko bat egin nahi dute turismoaren zat. Eta beraz, talde bat igo zen aste batez, kanpamendu baten egitera, eta hori izan zen izotzaren altxamendua. Beraz, badugu lurren altxamendua, uraren altxamendua, mendiaren altxamendua, eta besteen batez, seme alabak egiten ditu iniziatibak. Gero egon dira ere ekintza egun dezentralizatuak, adibidez egun batez, Frantziar estatu osoan deitu ekimenak egitera, eta izan daitezke 50-60 leku,
Adibidez, Lafarge zementera horren kontra iaz egon zen dei bat, eta komite bakotxak erabakitzen zuen zer ekintza mota egin nahi zuen, biguna, gogorra, bien artekoa, hiri erdian, lantegia okupatu, eta beste bat. Baita ere bizikleta martxak, baratze landaketak, mahats bilketan basatiak eta beste ez. Frantses polizia hasi zen dinamika guzi horiek begi puntuan izaten 2022 aurrera, eta inkesta zabalak abiatu ziren terrorismoaren kontrako baliabideak erabiliz. Beraz, islamismo erradikalaren kontra jarri zituzten hainbat baliabide erabili izan dituzte lurraren altxamenduaren kontra, hainbat jende zelatatzeko, asilotzeko, eta gaur egun astean behin bada epaiketa bat nunbait Frantzian lurraren altxamenduaren inguruan. Eta ere, agian entzun duzue, iaz saiatu ziren lurraren altxamenduak ilegalizatzen. Hor Macronek zuzenean agindu ziren ministroei disoluzioa deklaratzeko. Bozkatua izan zen parlamentuan eta Estatu Kontseiluak atzera bota zuen gobernuaren erabakia. Horrek lurraren altxamenduei eman zien aukera Frantzia guztian komiteak sortzeko, gaur egun badaude gutxi gora bera 150 bat. Agian hor bideotxoa bota dezakegu, baditu espainoleko azpitituluak. Au cœur du ravage que ces politiques ne cessent d'attiser, le gouvernement a annoncé la dissolution des soulèvements de la terre. Après nous avoir jeté ces grenades mutilantes au visage, Macron affirme ainsi faire de la défense des terres et des rivières un délit national. Depuis les sinistres bureaux de la place Beauvau, cette dissolution se voulait la fin d'une histoire. Et pourtant, le bruit qui court à travers le pays, là où les espoirs bourgeonnent encore, dit tout autre chose. Et si cette dissolution était en réalité un appel ministériel à rejoindre un grand mouvement de résistance ? Un réseau déjà fort de 100 000 membres déclarés, engagés dans la vie publique dans des collectifs et syndicats. Un mouvement officiellement interdit mais collectivement inarrêtable, visé par le pouvoir mais ancré dans les territoires, présent dans les lieux de travail et d'études, les granges et arrière-salles, jusqu'au sein même des administrations. Le gouvernement prétend nous faire disparaître. En réalité, nous serons chaque jour de plus en plus visibles. À partir de maintenant, nous vous proposons un grand jeu. Un jeu on ne peut plus sérieux. Un jeu qui constitue un réseau de résistance. Nous allons ensemble, dans les jours et semaines qui viennent, faire réapparaître les soulèvements de la Terre de 1000 manières dans l'espace public. Devant les bistrots et centres sociaux. À la pause café. Par des réunions ouvertes. Des antennes internationales. Des inscriptions sur les murs. Des fêtes. Des désarmements. Et des pieds de nez. Les soulèvements ressurgiront au débeauté sur des chantiers, au beau milieu d'un site industriel. Déborderont de rues bondées de clameurs contre l'ordre marchand. S'enracineront dans des jardins pirates. Des maisons du peuple ou des fermes résistantes. À vous, à nous, de trouver. Ce qui repousse partout ne peut être dissous. Nous vous appelons donc à rejoindre les comités locaux qui se sont formés ces dernières semaines. Les centaines de résistances territoriales et sections syndicales déjà existantes qui ont revendiqué publiquement leur appartenance au mouvement. La parole des soulèvements de la Terre leur appartient, elle vous appartient. Nous allons ensemble continuer à soutenir nos blessés. Nous allons poursuivre les luttes de terrain partout et converger à plus nombreuses encore. Pour l'appel de la forêt face au bitume, à Rouen, du 6 au 8 mai. Pour stopper l'avancée des carrières Lafarge à Saint-Colomban, les 10 et 11 juin. Pour protéger les montagnes face au chantier du Lyon-Turin, le 17 juin. Et pour en finir avec ces foutues bassines. Par-delà ces quelques proches repères, nous allons forger partout les complicités nécessaires pour enrayer concrètement l'avancée du bitume, l'assèchement des sols, l'intoxication de l'eau et la dissolution des liens. Nous allons nous retrouver. Vous êtes, nous sommes les soulèvements de la Terre.
La seule dissolution à l'ordre du jour, c'est celle du gouvernement. Bai, hauek dira, beraz, legalizazioa deklaratu zelarik, montatu ziren hainbat komiteen argazki batzuk, ez? Hau da, sumendien altxamendua. Hau da, Estatu Kontseilu aurrean egin zuten prentsaurreko bat, eta lortu zuten ehundaka idazle, hautetsi politiko, zientifiko eta nolazbait bere ganatzen sustengua ekartzeko. Eta lurraren altxamenduei buruz beraz azken argazkia, kantinak, hor ere sortu da beste sare bat, interkantinak izena duena, eta ekitaldi bat dagoen bakoitzean ekartzen dituzte karpak eta sukaldea egiteko behar den guztia, ez? Eta tokatzen denean 10.000 pertsona elikatzea, aurretik inguruko baserri guztietan mozkinak hartzen dituzte, eta dena antolatzen dute gosari, bazkari eta afariak egiteko asteburu oso batean, ez? Eta gauza bera, izan zurrera ikuntzak, zaintzaren inguruan, medikuak, eta gero ere sortu dituzte naturalisten komite bat, beraz hor ere ikasle eta zientifikoa dira, lekuko biotopoak eta lantzen dituztenak. Eraikitzaileak izena duen beste talde bat, hori etxegintza eta urbanismoaren inguruan lan egiten duena, eta gero lurraren berriz hartzeak edo, eta horre gehiago laborantza eremuen desagertzearen inguruan badago eta bat, nola hori berriz laborari gaztei eman. Ara, guk ostiarekin aldugun einean beraz parte hartzen dugu iniziatiba horietan, eta zerbait edo hitz bat atxikitzekotan da, haiek aipatzen dutena da konposaketa. Besteekin konposatu, beraz elkarrekin jarri, eta gure ezberdintasun guztien gainetik zerk elkartzen gaituen begiratu, eta hortara jo proiektuen praktikoki geldiarazteko. Eta, guk ostiatik ere nolazbait hori saiatzen gara bultzatzen Ipar Euskal Herrian. Ara, mi esker. Atxaleon, nik presentatuko dut ostia, barkatuko dautaziez eta emekia ikoniz eta karri ditut notak, baina frantzesez, itzuli behar duten eburian untsatzeko. Ostia noiz atera da, 2021 batian, Arbonan, Berrueta etxaldia saltzekotan zen, etxalde alimaneko bat, etxia gai ondoko lujak, laborantzako lujak. Horren kontra ekainaren 23an, 2008 batian, ÖLB sindikata, Eskola Laborarien Biltzarra sindikata eta Lurzaindia hasi dira okupatzen etxaldia, Arbonan. Salatzeko salmenta hori. Zenta salgaizen, maian bazen norbait deia prest erosteko luja eta etxe bizitza. Uztail erditzutan montatzen da kolektibo bat, bost, laguntzeko ELB eta Lurzaindia okupatzen etxalde hori, Berrueta etxaldia. Antolatzen dute okupa, eta agorila ondagian igortzen dute, hasten dute okuparen dako egun bat, egi bat. Egan nahi du, 2 hilabetez, egun guziz aldatzen da, egi batek okupatzen du etxaldia, biharamunean beste egi bat, eta hola segi. Buruilaren behatzean, milesker. Elbek eta Lurzainiak gaiten dute salmenta gelditia dela. Eroslea ez du gehiago erosi nahi. Hortan gelditzen da, eta bakarrik urriaren 24an
deriberatzen dute ez gehiago okupatzia etxaldea. Hori pastuta, alere, egoiten da, anitzetan gertatzen direla olako gauzak, ordeon bost kolektibo horrek, dei publiko bat egiten du lujamaren bestan, jenden biltzeko eta kolektibo handi baten montatzeko iparralde osoan. Azaroaren 3 egiten da lehen milkura eta egun hortan biltzen dira 300 pertsona iparraldeko egi guzietatik. Bilkura hortan, 300 pertsona horik deliberatzen dute kolektibo bat montatzea, hostia deituko dena, eta antolatzea eta indahak, jendeak eta materiala. Geroztik, hostiak berantago, 2023ko urtahilan idatzi du sarta bat, bere printzipioen maiteko. Hostian diren jendeak. Edozoin jendeak motibatia dela gai hortan eta okupan hasteko. Edo personalki, edo deia beste kolektibo batean dena. Baitira deia montatzen baitira egika kolektibo tipi batzu, eman dezaun egi batean bada salmenta etxe bat salgai dena kriston prezioan, horren egian berean antolatzen da kolektibo tipi bat horren salatzeko. Eta hostiak onartzen ditu eta jendeak eta kolektiboak. Hostian nola antolatia da. Hilabete guziz egiten ditugu bilkurak eta hostia sare bat da eta bakarrik hartzen ditu bere deribiroak. Ez du diru laguntzarik kanpotik, ordeon nahi duena egiten du. Hori da. Hostiak nahi du ala ere ez bakarrik salatu egunkarietetan eta hola, baina ala ere lehentasuna da akzion direkt. Ekintza zuzena. Geroztik, hostiak zein du. Hostiak salatu du hainitz salmenta espekulatiboak eta hainitz laborantzako lurren saltziak. Eta hostiak lagundu ditu justuki, aipatzen ditin justu haintzin egitako kolektibo tipi horik hostiak lagundu ditu materialki eta jendeak ahiz. Angelukoa. Uztailaren 2022ko uztailaren uztailan
hasi gira laguntzen justuki BAM kolektiboko proiektu bat. BAM da Baiona Angelu Miahitzeko kolektiboa. Eta horrenkari okupatu dugu 6 egunez errezidentzia bat, Alimalekoat, Aldaiek eina. Zinez eina turisten dako bakarrik. Horren egon gira 6 egunez okupatzen baratzia kanpoan eta jenden kakinazten pixkat. Kanbon ere. Kanbon bada Alimaleko lur bat, lur politat, Magina deitzen dela. Eta horren gainean egina dute Alimaleko lotizamendu bat, Buig enpresa, ez dakit zautzen uzien, doikai ba. Ez, frantzesa da, Buig? Frantzesa da. Horren ez duziez zautzen. 2005an hasi dira salatzen erriko etxean, Kamoko erriko etxean lur hori laborantzako lujat nahi zutela itzuli eta pasarazi lotizamendu Alimaleko bat eiteko. Geroztik, ostia montatu delaik Kamoko hainitzak sartu dira ostian eta bojoka hori alere ostiako bojoka azkar bat da. Aniz denbora pasten dugu hortan, zentazinez da beti gortzen dituzte bi arazo. Ez dela aski leku jenden aterpetzeko. Baina ez da egiazko gauzatzen eta anitzetxe apartamendu saliat dira, baina bigarren etxe bitzitza bezala edo turistiko bezala. Hori eganez, jaiten dute ez dela aski leku jenden aterpetzeko, ordeon behar da eraiki gehiago. Eta lujo horren gainean nahi dute lotizamendu bat egin Alimaleko bat. Bimnata oitabiko udazkenean ostiak inditu 3 egun okupatze pentze hortan. Proiektuaren ez trabatzeko direktoki, baina erakusteko zinez motivatiak ginera proiektu horren geldi erazteko. Aste malima zuten, hor izanen ginela. Egun horietan, bizten dela, okupatu dugu eta ekintzak antolatu ditugu eta hainiz jende jinda gure kusterat eta jakin behar da, alere, Frantzian badira alere, bi sindikatu, laborari sindikatu handienak, ELB Iparraldian eta Konfederazioan Paysan mestenaz Frantzian, eta FDSOA, horik dira gehiago Alimaleko laborariak, eta okupatze hortan Alimaleko laborariko sindikata hori jinda gure sustengatzerat ere. Zinez lur hori kendu nahi baitute laborantzatik. Argi da egiten duten hau aiartio? Bai. Bimilatautabiko urte ondarian, ostiak antolatu dure, sartu gira Buig da promotore horrek, sartu gira horien lokaletan, eta bazuen maketa bat egina lotizamendiarena. Sartu gira lurraz ari dugu eta estali dugu maketa lurrez eta lastoz eta... J'ai joué le marché, d'autres de mes camarades à la même époque ont joué le pétrole. Moi j'ai joué le bâtiment, ça me plaisait. Nous sommes là comme étant un acteur majeur pour essayer de participer à la création d'un monde plus juste et plus performant, plus agréable à vivre. Je souhaite pour l'économie française beaucoup de Vincent Bolloré
de Martin Bouygues, de Bernard Arnault, de François Pinault, des hommes qui sont capables d'investir pour créer des emplois. Mettre le client au cœur de l'entreprise, être meilleur que le meilleur de ses concurrents et être meilleur aujourd'hui qu'hier. Voilà notre dynamique. Finalement, les choses se sont plutôt pas trop mal passées. Aujourd'hui, nous sommes allés rendre visite à Bouygues pour recouvrir la maquette de Mariegna et recouvrir en fait les locaux de Bouygues de terre pour symboliquement en fait expliquer que nos terres et notamment Mariegna sont faites pour l'agriculture et pour y vivre et non pas à but spéculatif. Argazki hau azaltzeko, ezagutzen duzu Lurzaindia elkartea, Ipar Euskal Herrian? No. Laborari elkarte bat da, ÖLB sindikatuari lotua zaiona, ongetzena bai. Eta haiek egiten dutena da, nolazait baute fundazio bat, lurrak espekulaziotik atera, berriz erosteko eta laborariei emateko. Beraz, ibiltzen dira ere bai hainbat erakunderekin, laborariekin, bote sare bat aski antolatua, eta lortzen dute urtean hainbat laborari berri plantatzea. Eta jakiten delarik, badela salmenta espekulatibo bat lur baten inguruan, egiten dutena duguna da ere bai ostiarekin eta lurzendiarekin. Ez da argazki hau. Horrekoa da. Joaten gara notarioaren bulegoaren aurrera. Eta hor beraz, saiatzen gara hori salatzen, eta batzutan lortu izaten da, salmenta batzuk haustea, notarioa presiopean dagolako. Ordan beti bada alako zaintza edo alerta bat, Ipar Euskal Herrian, jakiten delarik lur bat espekulazioa doala, edo laborantza lur bat eraikigarri nahi dutela egin,
edo bigarren etxebizitza bat egiteko, herriko komiteak gilenek erraten zuen bezala, deitzen dio lurzaindiari, lurzaindiak begiratzen du juridikoki administratiboki nola dagoen afera, eta elgarretaratze bat egiten da beraz notarioaren etxearen aurrean. Behu eta Arbonako salmenta, aipatu dutan salmenta astapenekoa. Geroztik, atseman dute manera berri bat saltzeko. Zenta, bada egitura bat Frantzian zafejak kokatzen alduena, egan nahi du laborantzako lurrak direlaik, erraiten aldu prezio hortan da eta laborarien dako da. Kokatzen aldu salmenta bat. Baina atseman dute manera berri bat, eta horren esplikatzeko ez dakidona garen dutan, badira bi parte, egan nahi du, bada jabetasuna eta ondoan baliatasuna edo usufruir gaiten da frantzesez, baina hori da. Eta hori dion ez dute saltzen luja, baina usufruir hori. Eta duku prezioak ez dira bate berdinak. Zafeja, egitarura horrek finkatzen ditu prezioak, baina hola inez edo prezioak egiten dituzte. Gana edu lehenik persona batek erosten du usufri hori eta gero berantago edo zoin prezotan erosten aldu pentsia. Eta jakinez, hola inez, zafejak ez du kokatzen al salmenta. Ez du derecho. Zinez egiten dela isobrakario hor derecho du salatzia eta kokatzia, egin nahi du salmenta ez dela egiten, mainan bi partetan egiten malema da, ez du derecho kokatzia. Orion behuetan, Arbonan, ez gira behuetan, no? Behueta finitzen dut, eta gero Arbona pasten dut. Bi partetan inaikukan dute, duku, etxia alde batetatik eta pentsia beste alde batetatik. Eta mazte batek erosi ditu pentsiak, usufruita bakarrik, ez bani maniz kompatzen, prezio batean, mainan zafejak egan zuen doblearena. Eta hortik landa geroztik aniz lekutan untxalatia izan ziren salmenta batzu hola, jabiak hasi dira saltzeko hola behesten bi partetan, eta jabetzia eta usufruita. Baigorin, Laresoron, Bidarrain, aniz lekutan. Eta horren kontra juridikoki ez da deus eitenan. Zerbait egan nahi du, baina frantzesa da, bai. Ez dakit, agian ez da parekorik Espainiar estatuan da, erakunde publiko bat, barnean badira hautetxiak eta laborantza munduko kargu batzuk, eta horiek badute eskubide bat lur sail bati prezio bat emateko, eta prezio horretatik gora ezin da lur sail hori saldu. Bai, uste dut bitzetan hori dela, ez? Eta Ipar Euskal Herrian erakunde hori askilotua da ere bai Lurzaindia eta Elberi. Beraz badu horako kolaborazio bat beti zaintza bat egiteko.
Hau da, beste okupazio bat iaz egin zena Senperen, Ola izena duen etxalde batean, beraz hor ere sartu ginen, 2 hilabetez, herri bat egun bat dinamikarekin egunero turnuak eginez. Hor ere beste salmenta bat izan zen, hau da, Donibane Loitzunen bada gozotegi ezagun bat, Adam etxea izena duena, egiten dituela horreko makarroi batzuk, eta familia horrek erosi zuen etxaldea eta lurrak, eta errantzuen zela nolazbait bere gozotegiaren aktibitate bat egiteko. Baina arazoa zen lur eremu hori ere bai laborantxarako zegoela, eta bertan bizi ziren biztanleak ere kanporatuak izan ziren salmenta egin ahala izateko. Beraz hor ere berriz jarri zen martxan okupazio hori denen artean. Txek. Bueno, beste ekintza batzuk. Auziak. Azkenean, Ostiako kide batzu gelitia. Arrapatia izan dira eta auzian dira. Justuki ikusi dugun bideoan, horietaik 4 gelditia izan dira eta auzian pastu dira seatu baitute maketa hori. Pastu gira auzian noizen, joan den martxoan. Zomat galiten zuten oita galiten zuten buigen, nahi du promoteroaren abokata, galiten zin €80.000 diru gastuak maketan konpontzeko. Auzi hortan ez dugu galdu, nola kondatia izan gira, 1.000 personaka. 1.000 personaka. Galaina izan zen 80.000. Baina dein dute eta behiz hauzian izanen gira. Kanboko ere magina beti aizan gira kanboko hauzapezarekin mintzatu nahian. Galeinez itzorduak jakiteko eta mintzatzeko bere proiektu alimalea hortaz. Izan ginen behin ordeon erriko etxeko bilkura batean eta sartu ginen hasi zilelaik aipatzen gaia, mainan entzatu ginen kokatzea. Egon ginen eta gurekin ziren autetxiak ere atera ziren hortik landafite. Geroztik ez dauku itzorduik eman, horrean beste bilkura batean izan gira eta kokatu dugu bilkura. Egan nahi du, 2 horenez aizanak gira sola joz, tirintekin azantzainez, 2 horenez ezin ukantzuten bilkura egin, eta 2 horen pastuta alere hauzapezak debiratu du bilkura ezestatzea. Eta hori eta ateratzean seurre akitea zen gure gizona. Eta baizen jende hainiz, jenden artean pastu da eta erori da. Eta ez du sobra minartu. Baina jaite dute guk dugula pusatu eta erojarazi. Horren dako beste hauzi bat. Gutaik 3. Hori zaren da abenduan, otsailan. Otsailan eta ordeon aintzineko aferarena dei inbaitute behiz pasten gira martxoan ojaldiz. Hala, gure moiko hauziak. Dei hauzi horri buruz ukandugu Buig enpresaren abokatuak egin dituen konklusioak. Eta hasten dira pixkat lurraren altxamenduekin bezala ekologia terrorismoari lotzen.
Hau da, atxilotuak izan diren 4 pertsonak erraten dute badutera iragan terrorista bat, Euskal Herritara direlako, abertzalea eta Bouygues enpresari nolazbait kalte morala egiten diola halako ekintza motak, ez? Orduan orain eskatzen dituzte 50.000 euro maketa usteagatik. Eta gero, Kanboko herrikoetxean egon zen elgarretaratzearen arira, hor beste 3 atxilotu izan ziren, eta hor leporatzen diete hautetxien kontrako violentzia bilkuran antolatua. Eta, bueno, Frantzian hartu zuen halako auspo bat, lehen ministroak auzapezari bidali zion sustengu mezu bat, balako dinamikan txartua dira, ez? Eta marineari buruz, guk hasieratik aran genuen lanak hasten badituzte okupazio batera goazela, okupazio iraunkor batera, eta agian hori izango da heldu den etapa. Ara, badu besterik. Horren ondoan hostiak baditu ahemanak eskolegio osoan. Deia lekarozekoak doaikai entzundu ziel lekarozen inaizen proiektua demoran, horik jintziren ahmonat ere egun baten eiterat, horiekin lagun gira eta sustak gatzen ditugu. Eta sartu kontaktuan gira ere eskolegia bizirik plataformarekin. Zautzen duziena, seurre. Eta, ara. Moaizier.